Arratsaldeon oian, Arratsaldeon. Arratiarra, aurkeztu behar diguzu orain, jake hau da, Arratiarra, ikerketan ibili zara, oian, josten, ikertzen, sortzen, beti sortze lan horretan, eta Amarenak markaren sortzailea zarazu, Amarenak proiektuarena, azkenin hor filosofia oso bat gordetzen duelako Amarenak ekatzien bebai, eta esan dakue, ze argazki ederra daukagun atzien, jake horretatik abiatuta diseinu barritzaile hauek, azkenien, diseinua barritzailea dalako. Nondik hasiko gara, zer da Amarenak, oiane? Hori, esan duzun bezala, Amarenak da orain dela gutxi gora bera, urte eta piko hasi nun egitasmo edo proiektu bat, non bere izenak esaten duen bezala, gure asmoa da aintzinako jantziak eta bar, berritzea eta azkenean atzetik daukaten historio hori zabaltzea eta jendeari kontatzea edo zabaltzea azkenean. Euskal jantzi tradizionalak, patroi tradizionalak erabiliz bebai, kontatu zenigun, etorre zinenien, oiane, Donostiarra zara, Euskal Herritik kanpo bizitzen urte asko bebai, arkitektoa zinen, bazen eukanzuk zehozer oso kutsune, Amonaren kaikue. Hortik datorrelako historia guztia. Hori izan zan jatorria, bai. Amak Amonaren kaiku emon, lotura hori mantenduzuk Euskal Herritik kanpora egonda bebai jantzi horrekin, eta konturatu zinen barria behar zenuenean hor, etzela ainerreza kaiku bat bilatzie bez. Hori da. Eta bai, azkenean hori izan zan jatorria, justo hemen ezagutu ginenean, eta, azkenean hori oso ondo atera zen, eta pixkat eman zigun animoa edo esateko, ezin dugu hemen amaitu, jarraitu behar dugu lan honekin, eta hola iritsi gea Arratiarrari. Mundutik zider dabilen arkitektori momentu baten Euskal Herria dator, diseinatzaile lanetan hasten da, eta kaikuaren diseinu horrekin, kaikua ikertuzten uten bebai, argazki bat badaukagu bebai, arrantzaliek erabiltzen zuten jake tradizionala esan kaikue, guk Euskal Jairetan eta erabiltzen duguna eta iritsi zaiguna, baina kaikuak diseinatuz, era berezi baten, esan duguna, artisau lana dalako, banak egiten dana, eskuz egindako lana da, bertoko materialak erabilita bebai, hori guztia kontuan izan da, harrera oso nahi izan zuen proiektuak. Bai, egia da, azkenean kaikua nolabait denok ezagutzen genuen, denok ikusita geneukan nun bait, orduan, imaginatzen dut azkenean nien izan nun arazo hori ez, nahi nula kaiku bat, baino kalitate honezkoa izatea, eta nolabait aintzinakoak edo guk ezagutzen genuen kaikuen hoien antzekoa topatzea esan hain erreza, orduan, azkenean, bazegon ni bezalako jende desente esan nuke. Eta kaikutik Arratiarrera, beste jantzi bat berreskuratu duzue, zer da Arratiarra, erakutsingot bat, zer dan, ze ederra dan egin duzuen lan guztia, hau azkenien kalerako dalako, hau oso fasiona dalako kalerako bebai, nora joko dugu? Arratiarraren bila, Arratiara, suposatzen dugu, Arratiako bailaran, baserritarrek erabiltzen zuten jake bazan, baina oso dotori esan. Bai, hau zan erabiltzen zuten eskontzetarako. Hau zan, kasu hontan baia, ez du kaikuarekin zer ikusirik zentzu hortan. Kaikua nolabait ezaguna zan, eta hau da, ia guztiz desagertuta zegoen jaka bat. Zan, Arratiako haranean, baserriko gizonek eta eskontzerakoan egiten zuten jaka. Zertzeukan berezia, berezitasuna zan, ia kasu gehienetan, biziosoan izango zuten jakarik elegantena, dotorena, lioaz, zeren garai hartan lioaz egiten zian jantziak etxean bertan, eta hoia kasu hontan egiten zan jostun profesional bati enkargatzen zioten, artilleaz egina zan, berazan, nolabait hor, zeukaten jantzirik berezien. Armairuan zeukaten altxorra zan, zalantzabarik, Arratiarra, gizonek erabiltzen zutena eskontzako egunien, nola iristen zarazu pieza honetara? Hor argazkizar bat ikusi dugulako, ikusten egon gara argazkizar hori, nola iristen zara eta nola lortzen zu dokumentu hau, ze dotore dagoen bai, gizona, Bai. Esan bezala, ni Amarenak ekin hasi ginean eta kaikuaren arrakasta ikusi ondoren, esan genuen, hau
ezin da hemen gehatu, eta bai, bidean jende asko ezagutu genuen, ikerlari asko ezagutu genuen, eta nolabait, adibidez, Ane Albizu dela jantzien inguruko ikerlari bat, esan zigon joan behartzeate Bilboko Euskal Museora, zen bertan daude Euskal jantzirik berenak eta kolekzio edo bilduma handiena. Orduan, aruntza joan ginean, pixkat jakin gabe ze aurkituko genuen, eta hola arratiarra topatu genuen. Eta, lehenengo momentutik ni ikusi nun, eta esan nun, hau ezin nola izan daiteke, altxorra hau, hemen egotea, pipiak jaten nahi diala, eta inork ez ezagutzea. Orduan, pixkat hola hasi izan bigarren historia. Bilboko Euskal Museoan jantziak ikusten, eta batek esan da hurbilduara, han jantzi tradizionalak dituztelako, arratiar batekin topo egiten duzue. Ez dago askorik, esan didazu pare bat egongo diela? Bai. Euretako bat Euskal Museoan, Bilbon? Biak daude Euskal Museoan, bai. Eta ikusita hor bonbila pizten zaizue bai. Eta, bere rekonstrukzio lan horrekin hasten zarete, eta ikerketa hasten da. Bestak beste atzen daukagun argazkian nondik datorren bai galdetu behar dizudalako Euskal Museoan bertan, Eulalia Abaitua argazkilariaren argazkiez osatutako erakuskete eder bat ikusteko aukera izan zen orain gitxi, Eulalia Abaituaren argazkia da. Hori da, bai. Gero hori, bidean baita, gauza edo historio politak aurkitzen dituzu, eta bat adibidez da, Eulalia Abaituaren lana, edo, lana azken finean, eta berazan, 19. mendeko argazkilare bat, emakumea, eta, leheno izan dugu bezala, mende edo garai hartan ja pixkat sumatzen zen, edo ikusten zen, gaur egun tradizional deitzen dugun guzti hori galtzeko zorian zegoela, zeren jendea, mugitzen ja zen herritik hirira, moda, leku askotako moda ja ikusten zen, eta nahasten hasi zen, eta Eulaliak egintzun lan bat, pixkat bertako edo, tradizio hori mantentzen den lekuetan juteko, jendeari argazkiak adibidez horregatik noski gizon hau ez da eskonberria, baina hortzeukan bere arratiarra eta eskatu zion, imaginatzen dut, atera zazu, eta aterako dizut argazki bat, hemen zure baserrian, eta, historiko, interes edo balio historiko horretaz aparte, gero nire ikuspuntutik behintzat, interes artistiko oso indartsua baita. Bai, artistikoki argazki ederrak dira, egia da, aldaketan dauen sasoi hori ez da, 19. mendetiko 20. mendera, landeremutik industrializaziora, gainera Bilbo eta bitu zer gauzen esaten, narratiako bailaratik Bilbora eta bar, eta horret etnografia lan bat egiten dut hainbat ikerlarik, euren artien Eulalia Abaitu argazkilariak, ez ezaguna izan dana, izen hau niretzat orain arte, erakusketa ikusi arte, eta gero esaten duzu, nola ez dugu ezagutzen emakume honen lana ikaragarri ederra dalako. Bai. Eta ikusi ditu danian zure argazkizek, non utzi dut, liburutxue, katalogue, utzi dut gelan, bestak beste, Julen eta Ana datoz orain, danak begire egon dielako, katalogoen agertzen dielako argazki ederrak bebai, eta ideiatik, ideia eginda, ikertzen hasten zarete, da konturatzen zara hoiane, historia eder bat hauela honen atzien, eta jakan bakarrik ez dela geratu bihar, kontatu egin behar dela eta dokumental bat egin duzu, Bai, justo hori lehengo astean, ostiralean, aurkeztu genuen Donostian, eta Bakaleran, Kutxa Kultur Espazioan, zen, gu bertan lan egiten dugu, eta azkenean, esan dudanez, gure helburua ez da bakarrik jantzia sortzea edo errekuperatzea, baizik eta atzetik dagoen historia hori kontatzea eta jendea ezagutu dezan. Orduan, horretarako egin genuen dokumental hori, pixkat kontatzen nola izan zen prozesu guztia, orain hitz egiten ari geana, nola topatu genuen arratiarra, eta azkenean, nola azkenean Miramar Jauregian egintzen desfile batean aurkeztu genuen arte. Ikusten dugu, dokumentalaren zati bata, atzien ikusten ari garena, ideia nondik datorren, ideiatik abiatuta ze lan egin duzuen. Galdetu behar dizut, Amarenaken atzien nortzuk zaudeten, esan didazu, han historiaz ikerketa arduratzen dena, nortzuk zaudeten nola egiten duzuen lan? Bale, ni nago diseinu aldetik atzean dagoen pertsona, gero dauzkagu beste bi pertsona, deitzen dira Lasol eta Bea, daudela pixka bat ekitaldietan eta komunikazioan inguruan laguntzen gaituztenak,
Gero ez daude bakarrik Amarena barne, baino bai gurekin lan egiten dute 3 joskintza tailerrak Gipuzkoan, batez ere bat, bertan bideoan ateatzen dana, dala Rosi edo Rosa Maria Estevez, eta berak da adibez prototipo guztiak eta guk berarekin egiten ditugu. Eta gero, adibidez, laburmetraia edo dokumentala, ez da Amarenaken parte, baino bai da, La Corte Films, deitzen den produktora bat, gurekin kolaboratzen duna, eta, guretzat dokumentala egin duna. Amatik Amara, esan dugu, eta Amarenak hortik sortuta, eta orain titulua ederra daude bai, baserritik jauregira, bestak beste Miramar jauregian aurkezpen hori eginda, eta azkenien bestelako bizi bat eman nahi diezuelako Arratiarrari eta jake hauei, eskonduko nintzen nionekin, Benetan, nabil, gona eder bat azpitik jarrita. Pena naizela eskonduko, eskonduko nintzen nionekin. Hau kalerako da. Bai, egia esan justo hori, ni prestatu hori da, Bai, justo hori, ni neukan izan dut, abenduan 30ean eskontza bat. Eta esan nun, eramango dut hau eskontzarako, eta hori egin nun eskontzarako pentsatzen, bai. Horregatik egin nun pixkat motzagoa, soinekoakin ondo gehatzeko, eta bai, zen azkenean, baina pentsatuta daude kalerako, erabiltzeko? Bai, kalerako edo, azkenean edo nork jakingo du, baina bai nik uste dut diseinuagatik, bai agian pixkat ekitaldi edo egoera pixkat eleganteetan, eta baina, bai, segun, adibidez hau beltza da, simpleagoa, agian bai egunerako edo nik eramaten dudan hau, Politxebe bai, esaten duguna, Arratiko baserritarrek izango bazuten, armairuan zuten altxorrik handiena, geupe izateko moduen. Zeo zerritza egiten egon gara, kamaraz kanpo, Arratien bakarrik erabiltzen zen hau, zuen ikerketa horra bideratu dalako, guztiz galdu dalako pista. Jaka honena, ez da? Bai, hori da adibidez, ikerketan zehar ikusi edo jakin genuen beste gauza interesgarria. Eta da azkenean, 19. mendean, baserriko ekonomian edo dana berrerabiltzen zala eta erabili, desagertu arte. Eta, de hecho, bertan dauden Arratiarrak ikusten dira daudela remendatutak edo, eta azkenean, hori ekarrizun, hain... Zeder hori bebai, Bai. Zemat histori gordetzen duen, apurtuta rosi. Eta orduan, hori azkenean zekarri du, jendeak erabiltzen zuen, eta gehiago erabili ezintzanean, erabiltzen zan trapoak egiteko, edo mantelak, beste edo zertarako erabiltzen zan. Azkenean, moztu, apurtu, beste gauzarako erabiltzeko. Orduan horregatik, ez bakarrik Arratiarra, baizik eta jantzi asko eta asko galdu egin ditugu, eta kasu batzutan gehatzen dira argazkiak, beste batzutan ezer. Eta, bai adibidez, hori Euskal Museoan Amaia Mujikak baita kontatzen digu dokumentalean, Arratian gertatu zana, uste zanla 20. 1920 urtean, modan hasi izan gaur bezala, Santo Tomas egunean baserritarrez janztea. Orduan horregatik jende hasi izan bere birraitonen eta birramonen arropa gordetzen Santo Tomas egunean janzteko. Eskerrak. Eskerrak, berez. Eta horregatik, gehatzen dianak da horregatik gordetzen zialako, hori, janzteko fetxa seinalatutan. Baina bestela, Zederra, hala ere, belaunaldi pasatuta, aititatik, aita eta semietara, suposatzen dugu, josi apurtzen dan lekuetan, eta momentu baten ez duenien balio, eta telaia, desegiten danien, trapoak egiteko, edo danatarako. Azkenien, gaudelako berbetan, erropa honei buruz, eta material honari buruz. Zeuek ere materiala zaintzen duzue, bestak beste, amarenak.com, zuen web horria baten batek sartu nahi badu hemen, apunte batzuk hartu ditut, historia duten jantziak, esaten gabiltz, Kaikutik, kasu honetan Arratiarrerako bidaia proposatzen diguzue, euskal jantzi tradizionalak, patroiak originalak erabiliz, bertako produkzioa, esan dugu, berton egiten dana, eta batez be, fabrikazio naturala, zaintzen duzu hori ezinbesteko da, ez da? Bai, hasieratik hori ja Kaikuarekin hasi ginean, gure asmo edo gure, ez dakit nola,
guk ikusten genuna zan kaikuak bazeudela, baino ez genuna topatzen zan ohiko kalitate eta oial artillesko oial haiekin egindakoak ez ginitula aurkitzen. Orduan hasieratik, esan genuen guk bakarrik erabiliko ditugu oial naturalak, alik eta ohiko oial hoien antzekoak dianak, eta alik eta gertuen egindak daudenak. Orduan bai da, hau ez da, oiala ez da Euskal Herritik, ez dator Euskal Herritik, baino bai dator Espainiatik, Lehoitik, azken finean. Dala topatu dugun hurbilena. Eta Euskal Herrian egin da, esan dugu, material hori zainduta, artilea dalako, gozo-gozue dalako, soinuen jantzite bai gozo-gozue dalako. Zenbat, momentu baten dokumentalan, esaten du baten batek, zenbat historia gordetzen den jantzi baten atzien, ez da jantzia bakarrik. Historia gordetzen du, maila soziala gordetzen du, ekonomia, bizimodua, egia da, historia oso bat gordetzen da jantzien atzien. Bai, hori zentzu hortan gainera, bai leheno egiten zala eta gaur nik uste berdin egiten dugu. Azkenean janzten dezunarekin nolabait zuk kontatzen dezun norzaren, zertan sinisten dezun, nundik zatorren, zer baloratzen dezun eta zer ez. Azkenean bai, da komunikabide bat, ez? Zalantza barik, horrekin hitz egiten, Etxepain Institutuen egon zen Miren Arzailuz aditua da, modaren historian, orain Parisen dau, eta emetik kanpo, hor gelan pasatzen die gauze honenak, gelan hitz egiten genuelako horri buruz, ez da, jantzi batek zenbat gauza gordetzen dituen, esate baterako, erakusketa baterako gonbita egin zidan berak, ikusi hau ilazki gustatuko zaizu, eta zan, emakumeen historian, jantziek izan duten garrantzia, emakumeak boteretsu egiteko esate baterako, edo menpeko izateko, historiaren momentuen arabera, gerlariak zirenien armadurak erabiltzen zituzten, etxien geratu behar zirenien korseak oso estu erabiltzen zituzten, ez zuten indarrik ez zetarako, lan egin behar zutenean fabrikarako erropak jartzen zituzten, eta bar, azkenien, azten mazera ikusten jantzi batek gordetzen duena, sekulako historia kontatzen duelako. Hori bildu nahi izan dituzue, dokumentalien, eta ikuspegi horrekin erakutsi hau dana, ez da? Bai, azkenean, gure gu beti izaten deguna da, egiten degula jantzteko historioak, orduan, hori ikustatu nahi dugu azken finean, jantzi baten atzetik dauden historio guztiak, baino ez bakarrik, hori, arratian erabiltzen zen jaka baten historioa, baizik eta nork egin du, nundik datorroiala, historio guzti hori, baino gero gu pentsatzen dugu baita, eta hori da baita, polita iruditzen zaidan zerbait, historio hori ez da amaitzen jaka erosten edo janzten dezunean, baizik eta momentu hortan, zuk zure historia hasten dezu. Adibidez, nik kanpoan bizi nintzanean, kaikuarekin ikusten nun zerbait, zan nik, edo zer lekutan ez, erabiltzen nun ere kaikua, eta jendeak galdetzen zidanean, zet jaka polita, nondik atera ezu. Hori ematen zian oina, Euskal Herriari buruz hitz egiteko, nere amonari buruz hitz egiteko, itxasoarekiko loturari buruz hitz egiteko, ematen dizu baita aukera, zu nahi dezun historia kontatzeko. Orduan, oso polita edo interesgarria iruditzen zaigu hori, ez? Azkenean, nola baita, behin eta berriro ere, komunikatzeko aitzaki bat nahi badezu, ez? Historio bat bizirik mantentzeko, eta transmisioera bat, azkenien ezin dugulako sasoi horretara joan, azkenien gure aitona monak ez daudelako hemen, baina eurek utzi diguten altxor hori, ez da? Transmisioa berrituta noski, hau geuk erabili behar dugulako, 21. mendeko neska garagu, eta hau erabiltzen dugu, eta era dotore horretan, ez da? Historia horrekin, gustatu zaidalako bakoitzak bere historia egin, eta balio emon agian gauzei eta erropei bebai, ohitu horrelako 5 eurotan jazten eta erazten eta gauzak botatzen eta azkenien ez da bez oso jasangarria guztiok bardin eginda kontuz, ez da? Hori adibidez baita, behin eta berriro, baserriko bizi hortan oinarrituz edo hori buruz ikertuz ikusten dezuna, ez? Nola aldatu da, leheno aipatu duguna, nola erabili eta azkenean, gaur egun inork kamiseta bat 5 euros erosi dezu, eta jantzen dezu bitan, eta zaborrara bota, eta berdin zaizu. Eta leheno, hori izan, ezin zan, ez da pentsatu ere, errabiltzen zan, beste gauzentzako, eta hori, azkenean hori ematen dizu berriz ere,
Osa, garai bateko filosofia edo liburuz hitz egiten dizu. Bueno, behintzat hausnarketa egiteko, eta honelako gauza bat eskuratzen zunien maitasun horrekin eskuratzeko, ez da? Hori da. Liburuek esate baterako, aurrekoen apalbarik geratu gara guetxien, eta esaten zidan amak liburuek regala biduz, eta zaten ezin dut regalatu liburuek. Hau liburu oparitu zidan, ez dakiz zeinek, hau irakurri nuen unibertsiadien, bakoitzak oroitzapen bat dauka, bere historia dauka, eta iruditzen zait erropekin ere ederra dala, daukasunin 3-4 pieza ezinbesteko direna zure bizitzen eta zure bideen mantentzi eta onelako zer izan daitekela autopari eder bat edo pari eder bat, bebai. Zenbat ordu, zenbat lan momentu baten esaten da trailerrien, bebai. Pieza bakoitzaren atzien. Galdetzen naiz da. A ber, egia esan, beti bezala saiena da lehenengoa. Zeren lehenengoa egiteko egin behar duzu ikerketa, eta orduan, adibidez guk hasi ginen, lehenengo arratiarra ikusi genuen, 2017ko nik uste dut martxoak edo txailean, bota kontuak, eta azaroan aurkeztu genuen. Gero ja bat egiteko, aste bat edo, zeren ja da errepikatzea. Baina, karo, prozeso guzti, hasierako prozesu hori ikerketa oialak bilatzea, jostunekin hitz egitea, ikustea, zeren bai adibidez, hori da beste gauza kurioso bat, ez? Museoan zeudenak, patrikak zeuzkaten faltsuak edo. Eta esan ziguten, karo, esken nola, jaka hauek zeuden eginak, irauteko orduan patrikak, azkenean hori zulatzen dira, puskatzen dira, orduan egiten zituzten faltsuak. Baina guk esan genuen ez, baina gu nahi dugu, patrikak, mobila sartzeko. Mobila sartzeko, adibidez, tamaina perfectoan mobila sartzeko. Eta eskontzarako bai, eta sentzaten biltza poltsoakin. Mobila sartu eta listo. Bai, eta orduan, baita dauka ikerketa hori, nola egingo dugu, patrika egiteko, eta, sastreria teknikekin, baino, nolabait industrialki erreproduzitzeko gai gean teknika batekin, hor baita ekilibrioa edo bilatzen. Tardan, lan guzti hori, denbora eramaten. Lan ederra, egiten zabiltzi azkenein dokumentazio lan batalako, ikerketa lan batalako, esaten dugu, helburu jakin batekin, berreskuratze lan horrekin zabiltzatelako azkenien moda egiten, baina esan dako gure sustraietan eta kontakizun bat daukan gauza bat berreskuratzen ari zaretelako. Don ikusi alda dokumentala, ni trailerrekin gogoz geratu nahizelako, eta non eskuratu alda arratiar bat? Dokumentala oraindik ez dago inun, zeren gaude pentsatzen lehiaketaren bat edo festivalen batea aurkestea. Orduan, itxoin behar dugu, pixkat hori egiten dugun ala ez, eta horren arabera gero segurazki online jartzen baldin badegu, gure web horrian zintzilikatuko dugu, hori seguro. Eta nun erosi, momentuz bakarrik enkarguz egiten aigea, eta gure web horrian dago, denda atal bat dago, eta bertan daude eskuragarri edo enkargugarri, esan dugu bezala. Eta gero bila igeala, momentuz adibidez baditugu salmenta puntuak ez arratiarrentzat, baina kaikuentzat bertan Bilbon adibidez, galeria, euskeraz, 860 deitzen den da. Eta, bilatzen egeala salmenta puntu gehiago adibidez, Iruñan eta Araba inguruan, baina, bestela momentuz. Web horretik eskariak aldi egin. Nire esaten didaten nien, zemat urtadako zuz ez tozte importa erantzuti, Gero esaten da, ez da galdetzen hori. Ez zit importa. Zema balio du honek? Hau, 325 balio dute. Eta kaikuak bebai? Ez, kaikuak dira pixkat merkeagoak, ditugu dugun garestien uste eta 210. Esan dakue, enkarguz egiten dalako, pieza bakoitza bakarra dalako bebai, egin dakue, bertako materialekin, esaten gabiltzena, bertako jostunekin, azkenien egiten duzuen lan hori. Hemen, beste gauze bat agolako honen guztiaren atzien, eta bestak beste kontu hau gustatzen zaizkion pertsonari zer berezia izan nahi dauenari jakin aukera badaukala, amarenaken, danantzat espadan be, baten bat oso pozik egongo dalako seguru, arratiar bat armairuan izan da. Oian ez egin lanien, eta hurrengo proiektue, bideo honetan jarraitu behar dugolako ez da, kaikotik arratiarrera, dauzkalo, zer datorren hurrengoe, plazer bat izango da, zatozenien, horri buruz hitz egitea be bai. Vale. Eskerrik asko, Jane.